Kaixo eta ongi etorri guztioi gaurko saiora. Gaurkoan bi elkarrizketa izango ditugu. Lehenengo Napike elkarteko irantzu espeleta izango dugu, emakumea eta pilota laburmetrai lehiaketari buruz hitz egiteko. Ondoren, Lorea Gurutxarri izango dugu, sare elkarteari buruz, gibari eta sexualitateari buruz hitz egiteko. Horren aurretik, has gaitezen gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, baina 1928an, Ingalaterrako futbol selekzioaren agur faxista Berlinen. Alemaniaren aurkako lagunarteko partidaren atarian izan zen eta ordurako erresuma batua Frantzia, Italia eta Alemania nazia Munitzeko ituna negoziatzen ari ziren. Erresuma batuko kanpo harremanetarako ministerioak egindu zien jokalariei hori egiteko, Hitlerrekiko kortesiaz eta ingelesak sumindu zituen keinuak. 1940ko egun berean, Emma Goldman hil zen, anarkista eta emakumeen emantzipazioaren aldeko ekintzailea. Ameriketako estatu batuetako mugimendu libertarioaren propagandista garrantzitsua izan zen. AEB-etatik deportatu zutenean, Sobietar Errepublika Sozialisten Batasunera joan zen. Baina herrialdearekin desliluratu eta Kanadan bukatu zituen bere egunak. 35 urteren ondoren, 75ko maiatzaren 14an, 4 hildako Gernikan Guardia Zibilak etako 2 kide gordeta zeuden etxearen aurka egindako segadan. Etxea inguratu zutenean, tiroketa betean eta kidek ihes egitea lortu zuten. Tiroketan Guardia Zibileko teniente bat hil zuten. Etxearen jabeak, Blanka Salegi eta Iñaki Garai, bertan inorrezela oihukatu zirten ziren etxetik besoak altxata, baina Guardia Zibilak metrailatuta hil zituen atean bertan. Ihes egitea lortu zuen Jesus Mari Markiegi Motriko baserri batean babestu zen. Baina atzetik zituen poliziek harrapatu eta lekuan bertan tirokatu zuten. 5 urteren ondoren, 1980an, Martin Zabaleta Hernaniarrak Everesteko gailurra erdietsi zuen, Pasang Tenba Sherparekin batera. Lehen euskalduna izan zen munduko mendirik garaiena igotzen, euskaldun talde batek egindako espedizioan. Gailurrean ikurrina, Nepalgo eta nuklearren aurkako bandera eta etaren anagrama jarri zituzten. Gailurra zapaltzean bota zuen oihua. Gora Euskadi askatuta, gora Euskadi antinuklearra. Azkenik, 2001an, bardeetan bonbardak eta maniobrak galarazi zituzten Euskal Solidarioak taldeko 10 ekintzailek. Bardeak herriarentzat zioen pankarta batekin, ustez zaintza handia zuen tiro eremuan sartu eta bonbardak eta praktikak egiteko zerabilten hegazkin zahar batean kateatu ziren. Bonbardak eta saioa egitera zioazen hegazkinak ordu erdi zibili ziren gainetik egan, alde egin zuten arte. Errepasatu dezagun aste honetako agenda. Egun berean, arratsaldeko 7 Ponpeloko zibiboxean, ikusi, entzun, txalo egin. Hitzaldia, disko formako hilarriak, Nafarroako ondare historiko eta etnografikoa. Larun batean ipuin kontaketa, El más anciano de los cuentos. Sarrera librea izango da, 12an Milagrosako zibiboxean eta arratsaldeko 6 Ponpelokoan. Azkenik, Europako zinema. Jean-Pierre Dardenne eta Luc Dardenen Recién nacidas filma. Kondestableko zibiboxean, doan, aurrez izena emanda arratsaldeko 7:00. Orain gaurko komunikabideen azalak aztertuko ditugu. Diario de Noticias egunkarian horrela dio lerroburu nagusiak. PSN eta Geroa Bai osoko bilkurara hezkuntza kontzertuen inguruko akordiorik gabe iritsi dira. Lehenengo puntuan, bi alderdiek hasierako konpromisoa iragarri zuten UPNren legearen aurka elkarrekin bozkatzeko. Bigarrenean, itunak ez zuen argitu 15 ikasgela ixtea, eta Geroa Bai geroago ukatu egin zuen aurrerapenik egon zenik Lizarra ikastolaren kasuan, 2 ikasgela eskatzen baititu. Hirugarrenean, ikastolek uste dute ituna ez dela nahikoa. Argazki nagusian, Igor Arrieta, Uarte Arakilgo 23 urteko txirrindularia, garaipena oihukatzen ari da, istripuaren ondorez odolez estalita. Honen titularrean, Igor Arrietaren garaipen epikoa giroan, txirrindularitza. Nafarrak etapa irabazi du helmuga oso estu baten ondoren. Irudi txikian, Kat Fergusonek klasika Feminas Navarra irabazi du berriro. Tartean,
Txibitek bere gobernuaren zintzotasuna defendatu du eta ukatu egin du ustelkeriarik egon daitekeenik bere kideen artean. Eskuineko berrietan, minbiziaren aurkako martxa ekainaren 14an, ikerketa babesteko. Ondoren, medikuntza sindikatuak eskatzen du nafar medikuak izan daitezela soldata handiena dutenak. Azkenik, kontseiluak euskara defendatzeko martxa baterako deialdia egin du ekainaren 13rako. Diario de Navarra egunkarian horrela dio lerroburu nagusiak. PSN-ren eta gero abaien koalizioko kideen arteko krisia, 14 ikasgela diruz lagunduta istea airean dagoelarik. UPN-ren ekimenaren aurkako akordioa iragarri dute, baina ordu batzuk geroago hautsi egiten da. Irudi nagusian, Igor Arrieta, odoletan eta emozioz negarrez, Italiako giroko garaipena ospatzen. Honen titularrean, Arrietaren garaipen izugarria giroan. Uharte Arakilgo txirrindulariak irabazi du 165 kilometroko iesaldi batean, euripean, arrainkatu batean eta bidegurutze batean akats baten ondoren. Eskuineko berrietan, Txibitek erantzukizuna ukatzen du eta epaileak belate ikartzen ez duela dio. Azpian, osasun agintariek fiskaltzari jakinarazi diote uneko mediku batek osasun langileei egindako jazarpen posiblea. Ondoren, Sarasate bainuak bigarren erabilienak eraisten ari dira. Goiko berrietan, bizilagunak arratoien aurka Lizarrako kalean. Ondoan, Soledad Puerto Lasekin elkarrizketak. Azkenik, Kat Ferguson Iruñera itzuli da. Berria egunkarian aldiz honela dio lerroburuak. Ikasgelen auzian PSN-erekin ituna egin arren, gero abaik zalantza du beteko ote den. Lehenengo puntuan, Lizarrako ikastolaren inguruan hitzartutakoaz bertsio ezberdinak eman dituzte bi indarrek, eta koalizioak uste du ez dagoela bermerik. Bigarrenean, Nafarroako ikastolen elkarteak ez du begionez ikusi akordioa. Bizkarra eman diete gure aldarrikapenei, diote. Argazki nagusian, Arrieta eta Eulalio, atzo helmugan. Honen titularrean garaipen sinestezina. Igor Arrieta erori eginda eta okerreko bidera joan da gero, baina giroko etapa irabaztea lortu du azken atxean. Eskuineko irudian, Maria Txibite Nafarroako gobernuko lehendakaria atzo, belateko lanen adjudikazioen inguruko ikerketa batzordean. Txibitek dio, hemen ez dago ustelkeriarik. Azpian, Miren Segurola eta Martin Aramendi UEMako koordinatzaileak eta lehendakariak diote. Udalerri euskaldunak babesteko politikak sendotu nahi ditugu, baina besteak ahantzi gabe. Ondoan, gizon homosexualen auzia. 30 hilketen urterainoko beste zigor eskaera bat epaituarentzat. Jarraian, Iriartek elkargoaren antolaketa berria osatu du, eta deszentralizazioa abiatuko du orain. Goiko berrian, Txinara iritsi da Trump, eta Xirekin aurrez aurre eztabaidatuko du gaur munduaren ordenaz. Gara egunkarian horrela dio lerroburu nagusiak. Nazio Batuen erakundeak presoen birgizarteratzerako erakundeen laguntza gutxi ikusten du. Argazki nagusian, erori eta altxatu, Igor Arrietaren garaipen epikoa giroan. Ez sinestekoa izan zen atzo Igor Arrieta Uharte Arakildarrak giroko 5. etapan lorturiko garaipena. Tartean, ikerketa batzordea. Txibite, inork ez du deliturik aurkituko nire emanaldian. Bestetik, Araba, batzar nagusiak uko egiten dio ordenatutako energia trantsizio bati buruz eztabaidatzeari. Ezkerreko berrietan, Starmerrek bere agendarekin alderdi laborista baretu nahi du. Bestetik, Israelek heriotza zigorrak emateko auzitegi bat sortu du. Beheko berrietan, Kronika Iker Gurrutxaga, Mast Pro musika eszenaren bilkura hasi da dagoeneko. Ondoan, Atletik Markel Garzón, Espainolekin ere galdu, Europa urrun zurigorrientzat. Azkenik, Alavés Imanol Carrillo, Alavesek ligari eutsi dio txapelduna garaituz. Euskal Herria irratiari dagokionez, honela diote berriek. Josu Txueka, duela 50 urteko lerroburu bera aukeratuko nuke gaur. Aniano Jimenez eta Ricardo García hil zituzten eskuin muturreko kideek Montejurran 1976ko maiatzaren 9.
Josu Txuek argazkilari lanetan aritu zen egun horretan. Punto Iora de Euskal Herria aldizkarian argitaratu ziren argazkiak inponitatea zioen lerroburuaren azpian. Eskuineko berrietan, goian, Iban Martin Urrutia, aitari egin iezaiokeen omenaldi politena da disko hau. Lau lore diren lau abestiz osatu du bere bakarkako diskoa Iban Martin musikariak. Zaurietan lore dolutik sortu den lan bat da, adierazpen behar batetik abiatu eta azkenean liburu forma ere hartu duena. Datorren ostegunean Zaldiko Maldikoko Otsegunak zikloan arituko da musikari lekeitiarra. Bean, zenbat LGTBIQ+ fobia mota ezagutzen dituzue? 1, 2, 3, erantzun berriro. Maiatzaren 17an LGTBIQ+ fobiaren kontrako nazioarteko egunaren atarian, Oker Gabiltzako lagunak gorroto eraso mota desberdinak zerrendatzen aritu dira. Eta zuk, zenbat gorroto eraso mota ezagutzen dituzu? Behar duzun guztirako aseguru bat dago. Nire auto elektrikorako? Jakina, eta nire bizikletarako, Eta nire patineterako? Eta autonoma banaiz eta bajamoa nago? arazorik gabe. Badago zerbait nire maskotarentzat. Noski, Bidaian goaz. horretarako ere bai, eta behar duzun guztirako. Guztirako? Benetan? Bai, eta bai. Informazio gehiago aseguruak.laboralkutxa.eu zen. Bada beste modu bat. Kaixo eta ongi etorri gurera Irantzu, zer moduz? Mila esker, oso ongi. Ongi etorri gurera gaurkoan. Napikeren izenean zatoz gaur, Bai. eta hitza emango dizut, lehenik eta behin, hobeto azaltzeko, zer da Napike? Napike bada Euskal Pilotaren inguruan eta bereziki kirolaz aparte kulturalki duen garrantzia lantzeko sortu zen elkartea. Ze helburu ditu edo elkarte honek? Napike Euskal Pilotarekin zerikusia duten beste elkarte batzuekin elkarlanean aritzen da, eta Napikeren xedea berez bada Euskal Pilotaren inguruan dauden jolas ezberdinen lana investigatzea, kudeatzea eta horren inguruan lan egitea. Napiken zergatik uste duzue pilota kirola baino gehiago dela? Guretzat pilota ez da bakarrik kirol bat, ez? Bada euskal kulturaren oinarrietako bat. Bai pilota jokoa bezala eta bai frontoiek izan duten rolagatik gure gizartean, elkartokia bezala, merkatuen gunea bezala, ez? Eta herrien bizitzaren erdigunea izan da, gure identitatearen oso parte garrantzitsua da. Eta arlo horretan, Napike sortu zenean edo, zergatik sortu zen edo ze behar ikusi zen, ze utxune ikusi zen, edo nondik dator? Bai, hori, pilota ez denez bakarrik kirolaren ikuspuntutik garrantzitsua, baizik eta gure gizartean izan duen rolagatik garrantzitsua gizarte mailan ikusi genuen kirolatik zuen garrantzi hori zaintzearen beharra, ez? Eta orduan gure gizartean izan duen sozializatzeko rol horren investigazioa eta herrien bizitzan izan duen oinarri rol hori zaintzaren beharra. Bota dezagun 100 urte atzera. Zer galduko genuke duela 100 urte frontoiak eta pilota eta desagertu izan balira? Nik uste euskal bizitzaren erdigunea. Bukaeran frontoiak, Nafarroan pentsatu 600 frontoi baino gehiago ditugu. Gaur egun, galereko zorian eta, baina badaude. Nire ustez herri batetan, nire ustez, hola izan da, bi gauza ezinbesteko zeuden, eliza eta frontoia. Eta frontoia espazio publiko bezala. Orduan, herri batean
edozein gauza egiteko, bai merkatuak, bai aur eta nerabeen bizitzeko, sozializatzeko gune bezala, helduen baita intergenerazionalitate hori emateko tokia frontoiak ziren. Orduan, ezinbesteko rola izan du bai pilotak eta bai frontoiak. Eta gaur, desagertuko balira, zer gertatuko litzake? Egia da, hirien garapenagatik eta pixkat garrantzi hori galdu izan dela, baina gaur egun ere oraindik herrietan toki zentrala badira frontoiak eta bada pilota. Eta justo horregatik izan duen garapen horrengatik Napikek ikusi zuen behar oso handia hori babesteko, bai gure kultura babesteko eta bai gure gizartean izan duen garrantzi hori gordetzeko, zaintzeko eta kaleratzeko. Aipatu duzu frontoietan frontoiek intergenerazionalak direla, belaunaldi ezberdinak nahazten direla. Gaur egun belaunaldi berriek jarraitzen dute frontoiei lotuta? Bai, nik uste herrietan oraindik hori mantentzen dela, frontoiak ez direlako bakarrik hori ez, pilotara jolasteko tokiak izan. Izan nahi dut, zuk joan zaitezke eta pilotara jolastu, ikustera joan alzara, edozein gauza egiteko plazak egiten duten rol berdina izan dute ez. Orduan, bai, bizi zentroak dira. Aipatu duzu Napikek lan egiten duela pilota eta frontoian kirolatik haratago. Zergatik da garrantzitsua haratago dagoen hori ere zaintzea, ikertzea? Gure kultura izan delako. Euskal kultura hortan oinarrituta dagoelako. Esan dugu, pilotak eta frontoiek gure bizitzaren erdigunean egon dira, eta badaude oraindik. Orduan, hori ezaintzea eta gure ondare hori galtzea, gure kulturaren parte bat galtzea izango litzateke, eta hori ezin dugu. Napikek lan guzti honetan zeintzuk dira egiten dituen proiektuak? Bai, beste elkarte batzuekin, bai Pilota Federazioarekin, bai hori beste ambito batzuetan lan egiten dituzten elkarteekin elkarlanean aritzen da, eta bai instituzio publikoekin, ondare hori lantzeko, esposizioak egiteko, bereziki Iruña pilotaren hiriburu mundiala ezartzeko lan egiten dugu eta gure ondare hori modu horretan zaintzeko bai hori adibidez emakumeok izan dugun rolarekin lotzeko, beste herrialdeekin izan dugun erlazioa zaintzeko, euskal diasporarekin dagoen lotura hori zaintzeko eta lan horietan ibiltzen gara. Emakumeak aipatu dituzula, aprobetxatuko dut pixkat elkarrizketaren mamira sartzeko, atera berri dezue emakumeak eta pilota laburmetrai lehiaketa, dagoeneko irekita dagoela, epea, aipatu dugu. Eta berriro ere hitza emango dizut, azaltzeko zer den hau, zertan datza lehiaketa hau, zergatik egiten duzuen, okerrez nago bigarren edizioa da lehiaketarena. Konta iguzu pixka bat nondik datorren lehiaketa hau? Bai, hori ikusita pilotak izan duen garrantzia euskal kulturan eta gainera gure bizitzako beste edozein arlotan bezala emakumeok izan dugun estalkuntza hori modu batez ekiteko edo horren aurka egiteko, ikusi genuen zerbait lantzearen beharra. Eta investigazioan arituta eta badakigu filmak edo dokumentazioaren behar hori. Hori lantzeko pentsatu genuen oso modu efektiboa izan zittekela laburmetraien lehiaketa bat sortzea, eta modu horretan lortzen duguna bada oraindik ezagutzen ez ditugun dokumentuak edo dokumentazioa edo istorioak kaleratzea. Guk egiten dugun lehiaketarekin ez da bakarrik sari bat ematearen lorpenarekin erlazionatzen, baizik eta izkutuan dauden istorio guzti horiek kaleratzea eta mundura ateratzea. Bereziki emakumeen kasuan, emakumeok pilotan aritu gara 14. mendetik badakigunez, seguraski lehenago ere egon zirenez, baina gure historian gertatzen den bezala, beti gizartearen
iskina batean utzi gaituzte, ez? Orduan horri aurka egiteko pentsatu genuen hau zela moduetako bat. Badago, ez dakit, imaginatzen dut, badaudela hori historiak ezagutzen ez dituzuenak, eta hala ere egongo dira historiak ezagutzen dituzuenak. Badago historioren bat zuen iritziz, edo lehiaketa ongi adierazten duena edo ilustratzen duena? Ez, eta justo pentsatzen dugu hori irekita utzi behar dugula, ze hola ikusi dezakegu pilotak gure bizitzetan izan duen garrantzia ez bakarrik kirol bezala, baizik eta gure bizitzaren erdigune bezala, ez? Agian agertu daiteke pilotari profesional baten istorioa kontatzeko laburmetrai bat, baina aldi berean agertu daiteke Argentinan jokatutako emakume baten istorio pertsonala eta nola pilotan aritzeko bere familiaren ez dakit, istorioa, ez? Eta guztia oso baliagarria da eta emakumeon istorioa kontatzen du. Horregatik, alde horretatik, guztiz irekita uzten dugu. Ados. Zergatik aukeratu duzue lehiaketa hau ikus-entzunezkoen bidez egitea da? Dokumentuak eta informazioa jaso daiteke mila formetan, zuek erabaki duzue ikus-entzunezkoen laburmetraien lehiaketa bat egitea. Zergatik? Modu horretan oso erraza da dokumentu horien zabalkuntza egitea, ez? Herrietan esposizio ezberdinak aurkeztea eta horren barne dokumentu bisual hauek zabaltzea, ez? Eta oso, egia da gure gizartean gaur egun oso modu erakargarria dela informazioaren transmisio hori egiteko. Aipatu duzu emakumeak urteak atzera hasi zirela jolasten, baina ezkutuan egon direla. Egoera hori gaur egun aldatzen ari da? Bai, gaur egun gero eta emakume gehiago daude pilotan aritzen, egia da oraindik bide luzea gelditzen dela, hori esan beharra dago, baina ari gara gure istorioan izan dugun rol horren aldaketa ikusten. Frankismoan bereziki, pilota ez da kirol femenino bat bezala ikusten, ez? Bada, agian bortitza bezala ikusi daiteke, eskuetan bereziki, orduan gaur egun horren herentzia jaso dugu eta hori aldatzeko denbora behar da, baina bai, gaur egun oso lan potente egiten ari gara, bai napiketik informazio guzti hau kaleratzeko, bai federaziotik, hori ez, emakumeok izan dugun lekua berriz lortzeko, horren guztian lan egiteko eta gero eta emakume gehiago ikusten ditugu. Aurreko urteko laburmetrai lehiaketatik aurtengora zer aldatu da? Aurten Euskal Diasporara zabaldu dugu, esan dugun bezala, pilotak izugarrizko garrantzia izan du euskal kulturan, eta dakigunez euskal kultura ez dago bakarrik Euskal Herrian finkatuta, baizik eta Estatu Batuetan, Mexikon, Kuban, Argentinan, Uruguayen, eta historia horiek guztiak ere ezagutu nahi ditugu. Eta modu horretan ere euskal kulturak eta pilotak frontoiek izan duten garrantzia eta duten istorioa toki horietara baita ere zabaltzea, ze toki horietan izugarrizko lana egiten da euskal etxeetan eta beste erakunde batzuetan euskal kultura zaintzeko eta zabaltzeko. Aurreko urtean zenbat laburmetrai jasotzen dituzten? Harrapatu zaituz galdera horrekin. Bai. Urrengora. Egia da, aurten askoz gehiago espero ditugula, aurreko urtean ez zelako Euskal Diasporara ireki lehiaketa eta aurten apostu hori egin dugulako. Laburmetraien aurkezteko epea irekita dago. Noiz arte dago irekita? Urriaren 30 arte. Vale, animatzen dugu jendea parte hartzera, oraindik denbora badago, beraz utziko dugu hor eta jarraituko dugu elkarrizketarekin. Aipatu ditugu emakume pelotariak, bai laburmetraiaren gai bezala, bai historian izan duten garrantzia bezala. Zein oztopo izan dituzte nagusiki emakumeek?
gizarteak jarri dizkigun oztopoak. Emakumeak kriston lana egiten dute pilotan kirol mailan, izugarrizko kalitatezko partiduak egiten dituzte, eta izan ditugun trabak izan dira gizarteak jarri dizkigunak. Hori genero rolagatik, gure lana eta gure kirol gaitasunak mespretxatzeagatik, baina teknikoki berdin-berdinak. Zer falta da gaur egun berdintasun hori lortzeko? Bueno, alde batetik gizartearen aldaketa, hori beste toki guztietan bezala gizarteak jartzen dituen begiekin ikusten gaituzte, orduan hori aldatu behar da. Gero baita ere, jarraitu behar da lanean, bai Napikeren partetik, bai federazioaren partetik, eta bai erakunde publikoen partetik. Bukaeran gizartearen ikuspuntuaren aldaketa hori emateko, arloetan espezializatuta gaudenon lana egon behar da atzetik, hori bultzatzeko. Frontoiak, kirolaz harago, ipatu dugu badutela funtzio sozial bat, herri askotan. Arlo horretan ere maskulinizatuak dira frontoiak? Bai, beti bezala, eskolako patioetan ikusten dugun bezala, normalean mutilek hartzen dituzte espazio horiek eta emakumeak gelditzen gara, hori ez, izkina batean edo ikusle bezala. Baina egia da, hori aldatzeko tokiak frontoiak direla. Esan nahi dut, aldaketa hori emateko toki horietan egon bar gara, eta lan hauen bitartez horren aldaketa bilatu behar dugu. Bukaeran emakumeak agertzen baldin bagara telebistetan, futbol partido bat agertzen den bezala, bai pilota partidotan agertzen diren bezala, horrek ere aurren, nerabeen eta helduon bizio hori aldatzen du. Zentzu honetan, bai kulturak eta bai kirolak lagundu dezakete hau aldatzen, edo horiek dira zehazki oztopoak? Horiek dira zehazki oztopoak, baina horiek dira justo ere aldatzeko potentziala dutenak. Eta hemen, egoera honetan, laburmetraiek ze paper jokatzen dute, nola laguntzen dute? Justo esan dugun bizio aldaketa horretan laguntzen, ez? Nik ez badut inoiz ezagutu zer den frontoi bat edo emakumeok izan dugun papera pilotan aritzerakoan, agian niri ez zait pasatzen burutik emakumeak aritu gaitezkela profesionalki pilotan jolasten. Berriz, nik telebistan, teleberrietan, eskolan, liburuetan, egunkarietan ikusten baldin badut hori ematen dela, nik ja emakume bezala, nerabe bezala, nik badakit hori posible dela niretzat. Eta hor dago garrantzia ez, erreferenteak izatea eta erreferenteen informazio hori helaraztea. Zuk ebiko bazenu boterearen batuta bat orain eskuan, zer da aldatuko zenukeen lehenengo gauza aurrera pauso haiekin? Gizartean eta kiroletan bereziki dugun bisibilitate eza hori ez. Emakumeak kiroletan gaudela, pilotan gaudela, pilotaren historiaren parte garela, ez? Eta hori medioetan, egunkarietan, eskoletan, toki guztietan zabaltzea. Itzulitan Napikera, aipatu dugu Napikeren lan nagusiena demagun dela, kirolaz harago dagoen kultura, memoria hori zaintzea. Zer gertatzen da memoria hori zaintzen ez baldin bada? Galtzen dugula. Eta horrek gure historiaren parte bat galtzearen arriskuan uzten gaitu. Eta ze ondorio ditu historiaren zati bat galtzeak? Nor gara, gure historiaz baldin bagara, ez? Gure identitatea gure historian oinarritzen da. Eta hori galtzen baldin badugu, nire ustez gure nortasunaren parte bat galtzea dakar, eta hori oso arriskutsua da, edozein herrirentzat. Gaur egun, kultura kakotxartean tradizionalak arriskuan daudela sentitzen duzue? Alde batetik, bai, gure bizimodua aldatzen joaten denez, tradizionalki eta gure bizimoduei lotuta dauden elementuak, pilota edo frontoiak diren bezala, galtzeko zorian egon daitezke, bai. Eta hor dago, tradizioa eta etorkizunarekin egin behar den nahasketa horren garrantzia, ez?
gure sozializatzeko moduak aldatu daitezke, baina nola egin dezakegu aldaketa horiek gure kultura eta gure identitatearen eta gure gizartearen parte diren elementu horien galera ez ekartzeko, ez? Hala ere, bai pilotak, baita frontoiak ere, oraindik badu jende asko elkartzeko gaitasun hori eta komunitate hori sortzeko gaitasuna zer du? Gure historian zehar, esan dugun bezala, ez? Gure gizartearen elkargunea izan da. Gainera, elizak ez duen elementu horrekin, ez? Espazio publikoak direla. Eta publikoak izan da, guztionak dira, guztion erreferentzia puntu bezala erabili ditugu. Bai kirolaren inguruan aritzeko, bai sozializatzeko, bai merkatuak jartzeko, gure bizitzako edozein elementuetan pentsatzen baldin badugu, modu batez edo bestez, frontoiak eta horrek dakarren guztia egonda erdigunean. Orain, aipatu berri dazu, etorkizuna eta tradizioa demagun uztartzeko modu bat egon behar dela. Ze etorkizun ikusten diozue pelotari Napiketik? Bueno, nik uste dut aukeraz beteta dagoela. Bilatu behar dira formulak, hori ez, tradizioa eta modernitatea nahasteko, baina uste dut hortan lan izugarriak egiten ari direla, ez? Ez bakarrik gure historia ezagutarazteko teknologiak erabiliz, sare sozialak, telebistak, egunkariak, horrelako elementuak erabilita potentziala handia ikusten diot bi elementuen nahasketari. Eta ze etorkizun ikusten diezue emakume pelotariei? Gero eta hobeagoa. Bai, esan dugun bezala, gero eta emakume gehiago aritzen dira pilotan, eta gure historian zehar emakumeok izan dugun garrantzia pilotan ezagutaraztearen batera ikusten dugu, hori ez, kirol arloan gero eta garrantzi eta indar gehiago hartzen ari garela, futbolean gertatzen den bezala, ez, ikusten ari gara, ja ez dela, bueno, pilota eta emakumezkoen pilota, ez, pilota da. Bai, orduan gizartearen lanketa pedagogiko horrekin batera, nik uste etorkizun ona datorkigula. Itzulita laburmetrai lehiaketara, zer espero duzue edizio honetatik? Ba, nik uste ezagutzen ez ditugun historia asko ezagutzea, ba hori esan dugu ez, Euskal Diasporan eta hemen baita. Eta bestalde ez dugunez arlo konkretu batera itxi, ez da bakarrik kirola edo historia pertsonalako, baizik eta pertsona bakoitzak bere ikuspuntutik pilotarekin duen erlazio hori emakumeekiko, historia interesgarriak ezagutzea. Bukatzeko pare bat galdera botako izkizut dirantzu. Zer esango zenioke laburmetraian parte hartu nahi duen edo nahi ez duen bati ez dakiela parte hartu ea merezi duen ez duen merezi, zer esango zenioke? Nire ustez, kriston aukera dela barruan duen ideia eta historio hori kaleratzeko, eta gure kultura eta gure historiarekin bat egiten duen edozein elementu jakinarazteko. Bukatzeko, zer esango zenioke, 14 o 16 urteko neska gazte bati pelotan hasi nahi duena, baina ez duena bere burua ikusten akaso erreferente faltagatik, espazio faltagatik, zer esango zenioke? Probatzeko. Edozein espazio emakumeon espazioak dira, eta ez baditugu hartzen, galtzen ditugu. Orduan hori egiteko modu bakarra bada aurrera egitea eta espazio horiek gureak egitea. Ezakit bukatu baino lehen beste zerbait aipatu nahiko zenukeen? Gogoraraztea lehiaketa irekita dagoela ja, urriaren 30 arte, eta gure webgunean informazio guztia aurkitu daitekela, napike.eusen. Oso ondo, Irantzu, mi esker etortzeagatik eta hurrengora arte. Berdin. Behar duzun guztirako aseguru bat dago. Nire auto elektrikorako? Jakina, eta nire bizikletarako, Eta nire patineterako? Eta autonoma banaiz eta bajamoa nago? arazorik gabe. Badago zerbait nire maskotarentzat. Noski? Bidaian goaz. Horretarako ere bai, eta behar duzun guztirako. Guztirako? Benetan? Bai, bai, eta bai. Informazio gehiago aseguruak.laboralkutxa.eusen. Bada beste modu bat.
Ostegunean iparraldean euria sarriago eta ugariago egingo du, eta giroa goibela eta euritsua izango da han. Hegoaldeko zenbait lekutara ere zabalduko da euria, baina prezipitazioa txikia eta noizbehinkakoa izango da han, eta ostarteak zabalduko dira. Ipar-mendebaldeko haizea indartu egingo da, bolada oso gogor batzuekin kostaldean eta Ebro ibarrean. Hemen, hotz sentsazioa areagotu egingo du bere abiadurarekin. Temperatura jaitsiko da eta maksimoak 12 eta 15 gradu artekoak izango dira. Ostiralean euria barra-barra egingo du, batez ere egunaren lehenengo partean eta iparraldean. Arratsaldetik aurrera atertzera egingo du, bereziki barnealdean, eta ostarte batzuk zabal daitezke. Pirineotako mendi gailurretan elurra egingo du. Temperaturak berdintsu jarraituko du eta maksimoek udazken itxura hartuko dute berriro. Ipar-mendebaldeko haize bizia ibiliko da. Kaixo eta ongi etorri gurera, Lorea, zer moduz? Ondo, kaixo. Lehenik eta behin ongi etorri, espero dugu gustora egotea hemen. Sare elkartetik zatoz gaur, Bai. hitz emango dizut, beti da zela, kontatzeko zuk hobeto kontatuko dezuta, zer den Sare elkartea eta zer egiten duzuen. Bada, Sare elkartea gobernuz kanpoko erakunde bat da. 1982an sortu zen, eta hor zeuden lankideak testuinguru zorrotz batean, jendeak gibarengatik ez, iesarengatik hiltzen zen, eta hor hasi ziren deitzen da PIG, Programa Intercambio Jeringuillas. PIG programa horrekin kartzelara joaten, azkenean jendeak pintxatzen zen, orduan giba ez pasatzeko, horrekin hasi ziren, jeringuillak ematen. Bakoitzak bere jeringuillak izateko. Hortan ere, gero egin zuten laguntza sozioemozionala, taldeka eta individualki, gibadun pertsonentzat. Eta hor hasi zen guztia, eta orain, gauza gibari buruz aldatu da, eta orduan, ireki gara, ez? Ze gibadun pertsonak ez ziren hiltzen, eta orduan, etorkizunari begiratu zioten, ez? Ze, orain ez naiz hiltzen orduan zer gertatzen da nirekin, ez? Lana, bizitza, familia. Eta orduan, sortu zen orientazio soziolaboral ardatza, ez? Baita ere ematen ditugu osasun sexualari buruzko tailerrak, gainera askotariko gauzekin, estamos lokal. Sexualitatea nola zentzu handiago batean begiratzen, ez? Edo amplifikatzen. Eta horretan ere, prebentzioa, diagnostiko prekoz, diagnostiko goiztiarra barkatu. Eta horretan gabiltza, gauza pila bat egiten. Gauza asko ikusten dugu, eta gero aipatuko ditugun beste gauza gehiago ere, bai. Esango zenukete gaur egun duela 34 urte sortu zen elkartea, gauzak aldatu dira, esan duzun bezala. Hala ere, gaur egun oraindik aurreiritziak sumatzen dituzue? Bai, aurreiritzian bai gibari buruz, bai sexualitateari buruz. Eta gainera, urrian, adelanto. Aterako dugu dokumental bat, esklusiba. Aterako dugu dokumental bat gibaren erentziari buruz, ez? Artearekin kombinatuta, nola zegoen lehen, eta nola dagoen gaur gure gibaren erentzia, gure historia hori, ez? Eta zergatik da garrantzitsua, bai giba, bai sexualitatea, mahai gainean jartzea, erakustea eta horri buruz hitz egitea? Informazioa daukazunean, erabakiak hartzeko nola libreagoa zara, ez? Askatasun handiagoa duzu erabakiak hartzeko. Ze informazio hori ja daukazu. Informazio hori ez baldin badaukazu, hor badator estigma, ez jakintasuna,
beldurra. Orduan, horien artean erabakiak hartzen dituzu, ez dakizunagatik. Orduan, oso garrantzitsua da informazioa izatea. Osea, gainera, informazio ona. Sexualitateak jarritzen du tabu izaten? Ez hainbeste, gauza asko aldatu da, baina oraindik badaude estereotipoak, aurreiritziak, hor geratzen dira gainera lotuta, osea, ez dute jo nahi, ez dira joten. Gaur egun gazteek informazio gehiago dute, nahasmen gehiago dute, zein da gazteen egoera pixka bat bai gibaren eta bai sexualitatearen inguruan? Bai, informazio gehiago dago, hori bai, hori badakigu objektiboa da, ez? Baina informazio asko horretan, sare sozialak daude. Eta sare sozialak ozeano izugarri bat dira. Orduan, ozeano horretan gauza asko galtzen dira baita ere. Ez? Edo informazio, igual, ez txarra, baino erdipurdia manda, edo titularrak batzutan beldurra asko sortzen dute, ez jakintasuna sortzen dute baita ere, ez titularrak oso garrantzitsuak dira. Eta titular alarmista bat ematen baduzu, horrekin geratzen zara. Ez letra txikian dagoenarekin, ze jendeak ia zu letra txikia irakurtzen. Orduan, nik uste informazio gehiago dagoela, hori bai, baina oraindik asko falta zaigula informazio on hori barneratzeko. Egongo da jendea esango duena, ez sexualitatean jaztago aurre iritzirik, eguneratuta gaude zentzu horretan. Ze adibide emango zenuke esateko begira, badaude aurre iritziak adibidez hau? Eski, ora, entonces akitai, Mira, eske, aritu ginen hitz egiten, nik uste Herenegun lankideok, eta esaten zuten, orain gazteek eramaten dutela, mutil gazteek, eramaten dutela pultsera bat, okupatuta nago, ez? Neska laguna daukat. Ze mutil laguna ez, neska laguna daukat. Ostia, hor badago nola, zergatik jatzen duzu hori, zergatik nahi duzu ikustaraztea besteek, ez, neska laguna daukazuela, neska lagunak zergatik ikusarazi nahi du zuk neska laguna daukazula. Osea, nola, ez dakit, nola deskribatu hori. Baina gauza horiek jarraitzen dute, ez? Eta azkenean gizonek oraindik, oraindik eta gazteei kostatzen zaie negar egitea, emozioak espresatzea, zer gertatzen da horrekin, ez? Gauzak aldatu dira, Eta zer gertatzen da horrekin? Zer gertatzen da horrekin? Karo, ez badituzu zure emozioak espresatzen, zikienek geratzen dira hor bolatxo bat moduan eta agertzen dira bestera batean, ez? Adibidez, erantzun zakarretan, edo agresibitatean, edo isolamenduan. Eta orduan, gauza asko galtzen dira, beste batzuk egiten dira, igual, nola, ez da ongizatetik egiten, baizik eta, gauza hauek gordetzen ditut, eta orduan, ez dakit oso ondo nola gestionatu nire bizitza. Askotan ere, lotxa edo estigmak juten dira sexualitatearekin lotuta. Zergatik eta nola eragiten dute horiek norberaren ongizate emozionalean? Sexualitatea tabu bat izan da, baina urte askoz. Orduan, tabu hori herentzia moduan daukago gorputzean, ez? Orduan, gorputza ere adimena da, eta pentsatzen duguna ere da sexualitatea, ez? Orduan, lotxa, berez, lotxa ez da emozio bat, lotxa ikasten dugu, eta ikasi dugu lotxa sexualitatean izaten, ez? Gure bizi sexualean izaten, gure imaginario sexualean izaten.
eta gure ekintzetan ere izaten lotxa, adibidez, lotxa izan ezik galdetu dezakezu, ez? Oi, hau pentsatzen dut, baina lotxa ematen dit, zer uste duzuzuk? Hau gustatuko litzaidake probatzea, baina lotxa ematen dit, pixkatxo bat, zer pentsatzen duzuzuk? Osea, igual, baita ere, lotxa mahai gainean jartzea eskudo moduko bat da, ez? Baita ere, baina ona, osea, diot. Azkenean, harremanetan, bueno, gauza da, hori, komunikatzea eta komunikazioan sortzen dena, baita ere, gero, nola, ekintzaraztea, ez? Eta hori oso polita da, berez. Bai. Eta gero horrek nola eragiten dio norberari? Zerk? Aipatzen dugun lotxak eta, bueno. Bale, aipatu duguna, ez? Ongizate bai fisikoan, bai mentalean, horrek ere egiten du, ez? Hori, ez badute zer komunikatzen, eta lotxan geratzen bana, ez da txikia egiten banaiz, horrek nire ongizatean emango dio, bueno, nire ongizateari emango dio nola patada bat, ez? Eta ez dakit nik uste, benetan komunikatu behar garela, lotxa mahai gainean jarriz eta mentzionatuz, ez? Lotxa daukat, hau lotxa ematen dit, eta horrek ere, hori, bagoaz gure ezpatarekin lotxa ematen dit, badazpada, ez? Ikusten dugu gaur egun begibistakoa da, sexualitatearen araberako diskriminazioak eta bazterketa badagoela. Gibarekin berdina gertatzen da oraindik? Bai. Bai, eta, badaukago Saren, gure proiektuan, Gibaren proiektuan, apartado bat edo, dela Observatorio de los Derechos Humanos en cuanto al VIH. Eta hor, apudatzen ditugu, giza eskubitan ematen diren vulnerabilitateak. Adibidez, dentistan. Galdetzen dizute hor, galetegian, ez? Giba daukazun. Ez behar. Nik giba badaukat, tratamendua, giba baldin badaukat, hori da, jakiten dudala, ez kontziente naizela giba daukadala, eta tratamendua hartzen ari naizela. Orduan, ezin du giba transmititu. Zertarako nahi duzu jartzea giba daukadala, ez? Gauza horiek. Baita ere lanean, baita ere harremanetan, beldur asko dago, ez? Positibo ematen dut, eta, eta zer? Nik bikotari esango diot? Gelioei esango diet? Ez da behar. Tratamendu hartzen baduzu, eski. Antolatu dituzue tailer batzuk. Orain pixka sartu gara zeintzu diren tailerrak eta zer egingo den, baina nola sortu dira edo zergatik edo zein asmorekin? Bale, lehen esan dut, Saren, eske somos unas locas. Orduan, lokura horrekin nahi dugu sexualitatea beste ikuspuntu batzuetatik lantzea, ez? Ikusten dugu lantzen dela asko arriskutik, prebentziotik, goazen sexualitatea plazerretik lantzera, ez? Eta nola gure egunerokoan egite ditugun gauzetatik. Eta adibidez, lotxa ematen badit zerbait, nola espresatzen dut? Artearekin, dantzarekin, eta gauza horiekin, fotografiarekin, badaude nola disiplina artistiko asko, ez? Eta hori aprobetxatzen ditugu, gainera nire lankidea Maite, oso artista da, eta hori ekarri dugu baita ere nola perspektiba hau. Orduan, horretan gabiltza. Hori, aipatuta, lehenengo tailerra, arte y genero, zertan datza tailer hori? Arte eta genero, eski, klaro. Nola emakumei, nola emakumei ez, zer gertatzen zaigu emakumei, emakume rolekin, estereotipoekin, nola maitasun romantikoen baita historio eta liburuekin,
guztia gorputzan dago. Orain hartzen dugu nola aprender a desdibujarse, ez? Zer da desdibujarse hori? Galdera ona, bai. Claro. Desdibujarse, azkenan, zuk badauzu irudi bat, ez zuri buruz. Igual ez da oso zehatza, baina egunero zuri zerbait esaten diozu, ez? Zeure buruari zerbait esaten diozu. Orduan, nahi duguna da guzti hori paperera eramatea. Paperera, zerekin, adibidez, pasan egunean, hasi ginen aurreko astean. Aurreko astean, hasi ginen lupa batekin, ez, begiratzen, nola da nire begia. Orduan, nire begia, egiten dut, zer daukat, ez, hemen, un grano, hori marrazten dut. Eta pixkat, hori, zure aurpegia, ikusiz nolakoa den, eta zerk eragiten dit, zer eragiten didan nire aurpegia horrela ikustea. Eta, gauza oso nola, fascinanteak atera ziren, ez? Ulertzen da, bai. Osea, azkenean hori ikusten da, emakumeok asko konpartitzen dugula gure gorputzaren eta itxuraren sentsazioekin, eta hori, ez dakit, sortzen du nola komunitate, nola esaten da, ez dakit nola esaten. Bai, barruak mugitzen ditu. Bai, komunitate baten parte, ez, sentitzen zara, eta hori oso garrantzitsua da. Beste tailerra, okerraz banago, tuerka eta sexualitatea da. Bertan zer lantzen da? Bertan lantzen da noski gorputza eta plazerra, ez? Eta plazerra ateratzeko beste modu bat dantza da, kasu honetan tuerkin edo tuerka, eta baita ere lantzen da, iratxerbitik ematen du, beste arte eta generoa ematen du Aira Ariztegik, eta iratxek egiten duena da, begirada ez arrazista, deskoloniala eta feministatik mugimendu horiek landu, ez? Ze, karo, guzti hori lantzen da, baina hori ere sexualitatea da, ez? Aniztasuna sexualitatea da, sexualitatearen ekspresibotasun hori, ez? Zergatik da garrantzitsua, kasu honetan begiratuta, gorputzarekin harreman osasuntsu bat izatea? Eske, karo, asko daukagu, gure gorputzean, motxila izugarria daukagu, perspektiba feminista bat ekarriz, ez gara bakarrik gaurko emakumeak, baizik eta gure erentziaren emakumeak ere gara, ez? Gure familia, guztia, eta haiei pasa zitzaiena ere. Orduan, hori pixka nola desitxuratzea, ez? Ematen dizu beste perspektiba bat zuri buruz, baita ere. Nor naizen ni, ez? Zer egin nahi dut nire gorputzarekin, nola sentitzen naiz nire gorputzarekin guzti hori pixkat apartatzen, eta gaur egun zerk eragiten didan nire gorputzari buruz horrela sentitzea, horrela pentsatzea, nik uste hori guzti hau desitxuratzen ongizatea bilatzea da. Batez ere, ni ez naiz iritsi horretara, baino gutxinaka. Bai. Aipatu duzu lehen, sexualitatea landu hori dela prebentziotik adibidez. Zuek hemen nahi izan duzue, plazerretik landu. Nondik falta da sexualitatea lantzea? Plazerretik, ikuspegi emozionaletik, sozialetik, ez dira bakarrik STIak, ez da hartaia. Saren esaten du, nahiago dugu, 30 gonorrea izatea, ezerrez egitea beldurrarengatik.
bueno, esango nuen, gonorreak izan, tio. Osea, ez, baino ikuspegi horiek falta dira, ez? Gauza teknikoak esatea oso ongi dago eta jakin behar ditugu, ez? Baino, joan behar gara, pausotxo bat ematera, bueno, adibidez, zerk eragin dit, igual, sexu praktika hau egitera. Ze, agian ez nago eroso, edo, orduan, zerk eraman dit horretara? Joder. Galderak egin behar dira batzutan, ez? Aro. Guzti honetan, ditugu, hasieran aipatu duzu bezala, sare sozialak. Zer egiten dute sare sozialek? Sare sozialek informazio asko ematen dute. Baina, bueno, pixkat, nola beste ikuspuntu bat eman da, badaude sortzaileak oso informazio ona ematen dituztenak. Eta, bueno, sortzaile horiei txalo bero bat, saren ere egiten dugu formakuntza, ez? Azkenean da formakuntza, beste formakuntza modu bat. Orduan, zein galdera? Sare sozialek zeinen jokatzen duten papera guzti honetan. Hori, eski formatzen dute, beste formakuntza sare bat da. Badago formakuntza ez egokia zabaltzen duten kontuak edo sortzaileak? Bai, noski baietz. Baina ez da bakarrik sare sozialetan gertatzen. Orain, bai hori nola begirada sare sozialetan daukagu, baina beti egon da, egunkarietan, baita ere gertatzen zen, ez? Diario Navarre, notizias, badira ikuspuntu ezberdinak, ez? Eta batzutan, ez oso beridikoak, baina, bueno, bai. Aipatzen genuen sexualitatea, gorputzak, mugimendua, emozioak, guzti horretan, sare sozialak zer egiten dute? Nik uste, sare sozialak oso garrantzitsuak direla pertsona askorendako gauza horiek igual bere inguruan ez dutelako ikusten, eta sare sozialetan bai. Adibidez, badago termino bat deitzen dela sexilioa. Sexilioa da, herrietan, queer kolektiboan dagoen norbait, herri horretan ezin da bera izan, ez? Orduan, joten da, exiletzen da, ez? Sexilioa. Eta, bueno, gutxienez, sare sozialetan badu bere ikusten du, ez? Eta badu bere komunitatea. Eta nik uste oso garrantzitsua dela komunitate baten parte sentitzea. Gaur egun, prebentzioa, bai sexualitatearen inguruan, bai gibaren inguruan, nola lantzen da? A ber, badaude sexu hezitzaileak orain eskolae programaren barruan, institututara joaten direla sexu hezkuntza eta heziketa sexual hori lantzera, baina oraindik eske asko falta zaigu, asko. Eta lan izugarria egiten ari dira, baina adin txikitatik hasi behar da heziketa sexuala lantzen, ez? Limitak jartzeko adibidez, ez? Adibidez, semaforarekin, berdea gustatu zait, edo eroso sentitu naiz, ez? Norbait, nire osabak esan dit musua emateko. Bagian, ez naiz eroso sentitzen, gorria. Eske, musua emateko hori. Imaginatzen dut, heziketa sexualean gauza asko falta direla. Justo aurreko elkarrizketatu hori galdetu duen berdina galduko dizut. Zuk ekiko bazenu orain boteraren batuta, zer izango zen aldatuko zenukeen lehenengo gauza? Heziketa sexualari buruz? Bai. Edo implantatuko zenukeen lehenengo gauza, edo kendu, edo... Bai. Bakarrik gauza bat.
Bi nahi baldin baduzu, baino gehiago ez. Venga, bi. Bat, guraso guztiek jakita sexualitate osasuntsu bati buruz. Ez da gutxi. Ez da gutxi, batuta ez, Bai, noski. Eta bigarrena, adin txikitatik heziketa sexuala ematea. Baina guztiei, mundu osoan. Ados. Eta guzti honetan heziketa sexualari buruz batez ere hitz egiten, instituzioek nahikoa egiten dute? Saiatzen dira. Saiatzen dira. Baina, karo, eske, da, nola, betikoa, ez? La pescadilla que se muerde la cola. Ze, badago prozesu bat, batez ere aurrekontuengatik, eske dirua da arazoa. Orduan, agian, profesional batzuk saiatzen dira, instituzioetan lan egiten dutenak, gauzak egiten, baina, karo, igual, dirua ez dagoelako, ez dira gauza horiek egiten. Orduan, bada, pixka nola, baina bai orain, saiatzen direla, baina falta da, falta da. Bukatzeko bideo honetan, antolatzen egiten ari zeraten tailer hauetatik, ze espero duzue bukaeran? Guk espero duguna da, gozatzea, jendeak gozatzea, ondo pasatzea, komunitate baten parte sentitzea, eta gutxienez gauzatxo bat etxera eramatea. Ez? Gaur gauza bat edo hau ikasi dut, etxera eramango dut. Komunitatea, lehen ero aipatu duzu komunitatea, eta hau galdetu behar nizun pasa egin zait. Nola da posible hain denbora gutxian, 3 asteko tailer batean, komunitatea sortzea? Azkenean, tailer hauetan, objektibo bat dago, ez? Objektibo hori jendeak berez badaki, jendeak badaki zertara doan. Orduan, komunitate horren bila dabiltza, ez? Eta horrek ja, nola, segurtasun pixkatxo bat ematen dizu, baita ere, zein demot aurkituko dut hemen, ez? Osa, berez, karo, gustatzen zaie, niri gustatzen zaidana. Orduan, osortzen dena, oso politxea da. Eta baita ere, gure nahia da segurtasun hori eta konfiantza hori jendeak izatea, ze segurtasuna eta konfiantza sexualitatea da. Orduan, hor ere definizioa ematen da, bakarrik. Horretarako imaginatzen dut ere espazio seguro bat eraiki behar dela. Nola eraikitzen da espazio hain seguro bat? Oso garrantzitsua da nola irekitzen duzun tailerra eta nola ixten duzu. Tailer hauek egon bat baino gehiago dira, eta baino egon bakoitzean irekiera eta itxiera oso garrantzitsuak dira. Ze hasten bazara, de repente, venga, guazen dantzatzera, hostia! Bueno, nortzuk zareten, zergatik zaudeten hemen, ez? Eta pixkat ezagutzea, jendea. Eta orain ja, dituzte hauek. Tentsioa juten da, eta... Claro, gotxinaka, batzutan lehenengo egunean ezin da. Baina hori, eske espazio segurua ez bada, ez da sexualitatea izango hori. Azkeneko galdera, Lorea. Orain tailer hau dituzue, ondoren zer dator sarerentzat? Ze proiektu dituzue, edo ze asmo duzue, edo zer... Imaginatzen dut, jartzen duzun aurpegiatik eta esan duzunagatik gauzak badituzuela. Estamos locas. Hori, 5. aldia, así que sinistuko dizut, ja. Locas, pero majas. A ver, adibidez, urrian, hori, dakago dokumentalaren estreinaldia. Urrian baita ere arte positibo. Arte positibo dela artista, nik uste dut, horte honetan izango direla 6, 10, ez dakit, horretan. Errotxapean, muralak sortzen dituzte, gibari buruzko muralak, ez? Eta hau ez da bakarrik Iruñean egiten, baizik eta estatu osoan.
Honek koordinatzen du CSIDak. Ordan hori ere daukagu. Gero, karo, estreinaldia egiten dugu hemen Iruñan, Tuteran eta Kartzelan. Kartzelan ere lan egiten dugu. Eta Kartzelan egingo dugu lan asko hemendik aurrera, gainera. Eta super gustora. Trivialak egiten ditugu, gibari buruzko trivialak. Gainera, idazten dugu trivial, bi hori, VIH, claro. Vale, claro. Claro. Bandejan jarri dizuete. Claro, ya está. Zer gehiago, urrian ere, urria da, bertso plazerrak, 5. urtea, dela bertso saio bat sexualitateari buruz, sexualitatea eta egia, justu dago, baina aipatzeko. Zer gehiago, gero abenduan Gibaren eta Iesaren eguna da, ez? Gibaren eta Iesaren kontrako eguna. Eta, hor dauzkago parlamentuan, ezakize beste inapen, ezakize, hor, intzidentzia politikoa, noski baietz. Eta, irratean gaude Euskal Herri irratian eta Eguzki irratian hilabetero, hori bai. Eta, tailerrak ematen jarraituko ditu. Jarraituko dugu zuen arrastoa. Ni esker gurera etortzeagatik. Ezakit bukatu baino lehen beste zerbait aipatu nahiko zenukeen. Bai. Ekainean arrotasunaren hilabetea da, ez? Eta orduan, bi twerk tailer emango ditugu, baina queer mugimenduan, queer mugimenduaren inguruan, ez? Iratxerbitik emango ditu, Tuteran, ekainaren 4ean eta ekainaren 18ean hemen Iruñan, Muskerran. Eta, bai, apuntetan ekarri dut, esateko, oinarrizko giza eskubideen barruan, badaudela sexu eta ugalketa eskubideak, eta batek esaten duela, sexualitatea modu aske, seguru eta adostuan bizitzeko eskubidea dagoela. Eskubide hori badago, eta errealitatea da ez dela kolektibo guztietan ematen. Eta hori eman behar da. Mi esker gurera etortzeagatik, Lorea. Mi esker egiten duzuen lanagatik baita ere. Zuei. Eta arrastoa jarraituko dizuegu, beraz hurrengora arte. Hurrengora arte. Hau izan da gaurko saioa. Mila esker gurekin egoteagatik eta bihar arte. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.